Arratsaldeon, azalduko dut jolas bat psikomotrizitatea lantzeko, jolasaren izena stop deitzen da, eta bada haurrak korrika egiteko. Nola jolasten da jolas honi? Haur bat geratzen da eta geratu behar da, eta saiatu behar da besteak harrapatzen, eta besteak ihes egiten dute. Orduan, besteak ihes egiten duten bitartean nola libratzen dira? Stop esanez, esaten dute stop, eta geldirik geratu behar dira stop esan duten lekuan. Geratu behar dira geldituta eta libratzeko eta korrikan jarraitu ahal izateko norbait pasatu behar da hanken azpian. Hankak egon behar dira zabalik triangelu baten moduan. Eta orduan, libratuta geratzen direnean, hau da norbait hanken azpitik pasatzen denean, jarraitu ahal dute korrika egiten. Eta harrapatzailea, harrapatzen geratzen dena, saiatu behar da norbait harrapatzen, eta stop esaten ez duena eta harrapatzen duenari aldatzen da harrapatzailea, eta orduan beste pertsona tokatzen zaio harrapatzen, eta horrela jaten da aldatzen, eta horrak korrika egiten dute eta oso ondo pasatzen dute.